Musikariek asko lagundu ez zidaten, baina nik jarraitu behar nuen krokoren atzetik. Auskalo hainbeste jende tartean zer pasatzen ari zitzaion. Eta bereziki bere azalaren ureztatzeak kezkatzen ninduen. Noza? Kokodiloa bilatzen nahi, nahi? Kokodiloak hemen? Bai, kokodilo bat aurkitu eta bain galdu eta. Jakizu bere garaian Joni Gorazek proposatu zula muga bat egin behartzela Ebron eta kokodiloak sartu. Baina ez genuen egin. Ez, Ez, momentuz ez dira. Joni Gorazek bai torero beharra zen, Toreroa eta urteko jatorra. Zure herrikoa zela bai Mazantini, hoi bai torero gaina iraultzailea, Famatua. Bai. Zoi barren denetari dago. Bai, ez? Bai. Eta zu torero zen hori baduzu edo? Batere. Ez? Batere. Baina beste zezen batzuk goreatzen Hori bai, baina horretarako ez da torero izan da, euskaldun independentista izan da. Bai. Eta hemen makina bat, ez? Hemen ator txurroke. Bai. Eta oso giro polita eta ongi jendeak aguantatu gaitu txapa luzea ematen eta meritua badute, sekurako beroa zegoen eta bai, ongi. Zuen hitzak freskagarri izan duzien. Bueno, ez dakiz freskagarria ziren edoz, baina jendeak aguantatu ditu. Osek ez geak esatu. Ergi ba. Bueno, ni jarraituko kokodriloa bilatzen da. Jarraitu. Ondo segi. Ea sorteak azu. Ia ba. Jo. Aizu. Gauza bat, ez zenuen ikusiko kokodrilo bat? Kokodrilo bat? Bai. Hemen? Bai, berarekin etorren. Bai. Uste dut ez? Nik ez dut ikusi behintzat. Jo, eske galdu naiz bere handik eta beldurra... Kokodrilo bat ekarri duzu? Ba, aurkitu nun, lakuntzanen eta kokodriloa azaldu zen, eta lagundu bera, osea, adiskidetu bera, eta galdu egin dut. Ba, egierik ez. Eta beldurra daukat, karo, Guardia Zibilak aurkitzen badu, igual espezien peligro de extinción dagonez, baina, bueno, ez zu antolakuntzako hemen, aturtxokoa? Bai ba, Sotxil. Bai. Jo, ikusi zaitut edabidetan, eta jo, kriston lan egin dezute, azken urte honetan. Bai. Eta nola junda preparazioak eta onaino iristeako? Ba, onaino iristerako lan izugarria, urte osoa lanean, lan asko. Azken asteak lana eta parte urduritasun eta tentsio asko, baina emaitzarekin oso gustora. Bai, ez? Zer nire bintzat atzota gaur ikusita, jende pila bat. Espero baino jende gehiago. Bai. Gainera jendea txandak egiteko prest, pazientzia handiarekin, zer arrazatxo batzuk izan ditugu, eta jendea super ondo. Jende pila bat, txandak egiteko prest. Zenbat jende txandak egiten eta... Dena, milaka, eske ez dakigu esaten. Ja, claro. Espero genera baino asko zen, hori bai. Ze urtean zer bai egin dituzute gauzak, ezta? Bai, egon gara hori buru belarri urte osoan zehar. Eta hori, Eta kontzertuak aparte, asteburu hontaz aparte, urtean zerbait egin dituzute, ez? Bai, egin genuen aurkezpen bira bat Euskal Herrian eta gero nazioarte mailan ere bai. Ginen Paris, Madrid eta Katalunia. Eta hori oso gustora ere, emaitzarekin, eta oso pozik bai, eta Euskal Herrian dexente egin genituen. Egualdia bai lagun, ez? Bai. Horako zerbaiteko... Euria eta ala, baina orain oso ongi bai. Bueno, utziko zatxu, zeura eski ukiko dituzela gauzak egiteko, eta animo eta ondo bukatu. Bai, saltzen den. Ia ba. Ez. Venga, aio. Egia esan da ezerezetik halako azpiegitura bat sortzeak ingenio eta fundamentu asko suposatzen ditu, langile eta laguntzaile ugariren izerdiak bertan txertatuaz. Gainera halako batetan, infozazpitikan kroko antzegoela esan zidaten. Eta hantxe elkartu nintzen krokorekin. Ei, kokodrilorin laguna da, Zure laguna da? Bai. Ni sokorrista. Sokorrista? Sokorrista eraiatu da. Bai, eta nun aurkitu ez dute ba? Bere kabuz? Beak bak inun dago nonata. Ospatzeko zer egin, eta anestesiaren kontzertura joan ginen.
elkartasunari eskainitako tenplu berezi honetan musika gozatzen. Kokodrilorik ez, Kokodrilorik ez? Ez. Zeba? Bene ez talako leku, Baina kokodrilo mansua da. Ostra, mutu biko zu. Baina protektorakoak esan diate sartu naitekela. Buelta momiko zu, atiene baimena montzuna da. Ia lezaiz. Bai. Ale, sardui. Haupa, musikaren gatibu ala. Bai. Eta gatibu daudenen gatik hemen atortxurroken. Bai, hombre, egune datorteko eta konbidapena jasota gero batorren bier. Bai, ez? Motibuak badaudela eta. Bai. Kokodrilo gitsi dago baina. Bueno, eta nolako da aurkezten da urtengua? Bueno, lasaia, baina, bastante. Larri barik, baina, ondo jota eta denpora ondo aprobetxeuta eta, kontzertu batzu badeko guz, eta, posi gau. Hainbeste kontzertu ondoren disfrutatzea lortzen dezute? Hombre, hau horretarako egin dugu lan eta kontzertuek dire, urte osoko lana hor dago, hor konzentretzen da, ordu bete tartitzen, azken batien norberan bihar guztiek eta norberan esfortzu guztiek, orde, muten diez. Ea gaurkoan esportzuak eta ikusten estenuazioa ematen, baina... Kokodrilo nahi jema zuduru. Kokodrilo gana, bukatzen den biten. Azken galdera bat, menestra ala kokotxak? Kokotxak. Duduri bari. Bale. Pillen, hombre. Erki ba. Zain dukoet, kokodriloa motzien dukikoet, baina emendik gana. Bai, lotu, laburrien, Erki ba, ondo segi. Aio. Makina bat talde, makina bat musikari, makina bat melodia. Eta zer nahi duzu esatea, ni ere jaialdiaren zirimolan zanbulla egin eta melena askatu nuen. Baina ohartzerako amaitua zen atortxurrok. Eta hainbat jenderi bezala, guri ere agurtzeko tenore iritsi zitzaigun. Krokok despedidan malko batzuk isuri zituen, baina badakit krokodilo malkoak zirela, hidratatzeko funtzioa dutenak. Gure bideak banandu behar ziren, bakoitzak bere bidetik. Eta elkarri gure asmoen berri eman ostean, hantxe agurtu ginen, narrastia eta gizakia. Biok berdea soinean genuela.